Kaixo, zer moduz ikusentzuleok hemen gaituzue gaur ere O plazan, San Ferminen 7. egun honetan. Eta gaur zer daukagu Izaskun? Gaurko lehenengo elkarrizketa parlamentutik ere ikuspuntua emango digun Jokin Astiela parlamentariarekin dugu, beraioiko parlamentaria, zer moduz egin? Egun hon oso ondo. Lehenik eta behin, parlamentari bezala, nola bizitzen dituzu zure alderdian ere San Ferminak? Nik parlamentari bezala eta iruindar bezala bizitzen ditu San Ferminak atope. Eta alderdi moduan ere, geroa bai moduan, baditugu elkarregoteko txokoak eta aukerak. Gaur bertan, hor gaina publikoan dauden batzuk badira geroa baiko kideak eta haiekin pasako dut gaurko eguna, bazkaria dituko dugu, gero zezenak ere haiekin ikusiko ditut. Badago beti San Ferminetan ez berezia dena, badela kuadrilla askorekin elkartzeko aukera ditugula, 9 egunetan, eta gaur konkretuki geroa baiko lagunekin. Gaur ordua, gaur ez, San Ferminetan orduan oporrak? Bai, San Ferminetan leheno galdetu idazue parlamentari bezala eta parlamentari bezala igual gutxi. Ze parlamentua itxita dugu, jakina den moduan parlamentua Iruñeko aldezarrean dago, beraz ateak ez dira iriki ere egiten eta egun hauetan jai ematen diguten. Aipatu diguzu orain bazkaritxoa duzuela, elkartu zaretela, jendeak kokatzeko ere, zu Gazteok Baieko lehendakaria zara, hau azkenengo urtea, ez? 30 urte bete behar dituzulako. Horixe da. Nola bizitzen dituzu baita ere Gazteok Baitik eta nola izaten da antolakuntza San Ferminetan? Gazteok Baiko presidentea izan naiz, eta banaiz orain hilabete gutxiren buruan izateari utziko diot. Eta tokatu zait San Fermin askotan bani izatea bazkariak edo planak edo egin beharrekoa antolatzeko ardura duna. Gazteok Bain definizioz gazteok garen ez, nik uste San Ferminak geroa beiren barruan gehien bizitzen dituguna alderdikideak gara. Eta San Ferminak helduentzako ere badira, baina nire ustez gazteek ere paper garrantzitsua dugu kaleko giroan eta agian parranda egiteko propiagoa da ez, edo gutxienez badugun hor irudia gazteena da. Eta beraz gu hor gaude Jotafogo kalean, gurean. Eta hori horrela da, baina uste alduzu ez dakit oraindik gehiago egin daitekela gazteen ganak beraien lekua babesteko edo sustatzeko? Nabaritzen da eta gainera oso datua errealitate zehatza badela zenbait peinek adibidez, ez dakit zein zen konkretuki Harmonia Txanteran uste dutzela debekatu egin du kide berriak 25 urte baino gehiagokoak izatea. Orduan hori nire ustez nahiko indikatibo potentea da ikusteko nola peinetan ere nabaritzen ari duten gazteek ez direla inbeste implikatzen edo gutxienez San Fermin peinetan helduek nola jarraitzen duten eta gazteek ez dutela sarrerarik. Horrelako neurriak adibidez, 25 urtetik gorako kideak ez onartzea edo positiboa izan daiteke ire implikazio horri eusteko edo gutxienez bisibilizatzeko. Uste dut garrantzitsua dela gazteen lekua bilatzea, badakit oporretan edo zaudela, baina baita ere parlamentari bezala gustatuko litzaidake jakitea zuen alderdiaren aldetik eraso sexistei buruz galdetzea. Nola uste duzue, nola gustatuko litzaizuke izatea San Fermina jakinda gaur egunera arte egun hauetan zehar 3 salaketa egon direla? Horixe da, 3 salaketa egon dira, jakin dudanez, 3 salaketei erantzuna eman zeie, atxilotuak ez, baina identifikatuak izan dira erasotzaileak, eraso sexistentzako ia uste dut egin zen protokoloa aurten nabaratu da, oso ongi funtzionatzen duela eta nire ustez nabaria agerikoa da Iruñako gizartea edo Nafarroako gizartea gutxienez gaur egun ez dela orain dela urte batzutakoa bezalakoa eta eraso sexisten aurrean ez esateko prest gaudela iaz Lamanadaren kasuarekin nire ustez Gaztelu plazan ez Udaletxe plazan egin zen kontzentrazioa iaz ikusi zen zein den iruindarron erantzuna eta ez ditutola kasu zehatzak kontatuko eta nolakoak izan diren, baina ikusi izan dut kaldean nola gizonezkoren bat pasatu egin dut eta nola ingurukoek esan dioten eta gainera nahiko modu
kontundentean eta emaitza positiboekin. Beraz, penagarria da, bai azkoa bezalako kasuetara iritsi behar izatea, erantzuna azken finean iristeko, baina balarotu beharra dago nabaria dela, gerikoa dela kalean, ez duela inork hemen Iruñean erasorik, sexu erasorik onartzen. Izan ere kasuak izan duen jarraipenan, ere gobernuak argi azaldu da helegiteekin eta hori zela, bai gobernu moduan, alderdi moduan galdetu diazuleen markatu, naturalen moduan ez dira inolaz ere onargarriak horrelako jarrerak, iazko mendeko jarrerak, zeharo anakronikoak, eta beraz protokolorizatu behar da. Eskoletan edukazioa oso garrantzitsua da, beti esate digute, gainera kezkagarria dela nola ikastoletan eta adin txikiko mutilen artean nola existitzen den oraindik sexismo puntu kezkagarri bat. Jakin da, gizartea evoluzionatu egin duela, aldatu egin dela, baina gazten artean oraindik existitzen dela. Horregatik, gure ustez, edukazioa, txiki-txikitatik kontzientziazio kanpainak, hezkuntzan bertan ere kontzeptu horiek interiorizatzea eta sartzea nik adibidez nire adinarekin izan ez nituenak bide batez. Horiekin lantzea, jorratzea eta nire ustez etorkizunera begira gizarte hobea izango dugu. Jakin badakigu ere San Ferminetan aplikazio bat egin dela, mobiletan, eta hori ere lagungarri izan dela. Gaur egun teknologiek ere ahalbidetzen digute horrelakoak edukitzea, azkenean gizarteak aurrera egiten du arlor guztietan. Lehen komentatu duguna soziologikoa da, bakoitzaren pertzepzioarena, baina teknologiek ere laguntzen dute eta noski, horri ere erantzuna ez bertan konponbideak bilatu behar baldin badira, bilatzen dira. Azkenean hori ere da, udala kantolatu duen kanpainaren barneko beste zati bat, eta beste bat da adibidez, eramaten duzun pina. Bai, hau gainera pinonek baditu Bizpahiru urte. Kanpainak oain dela denbora ziren, eta honek Bizpahiru urte aukeko ditu. Hori bada, nire ustez, gauza polita, gauza oso irunda arrona dena. Nik beste gunean, lehenbiziko asteburuan kanpotar batzuk eduki dituen, jota denok galdetzen ziaten, eta hori zer da, eta azaldu nien, kriston ideia ona iruditu zitzaien, eta Amerikarrak ziren gainera. Eta denek nahi zuten, eta nik etxean pare bat dituen, eta urrengo egunean nire ajearekin hor joan nintzen Gaztelu plazara hilara jartzera, eta hori dozen erdi hartzera kuadrilla horretako neskei banatzeko, bereziki. Mutilek bazutelako, ez bakarrik neskei emateko. Ilusia handia egin ziren eta gainera gordeko zutela eta oso ideia ona iruditzen zitzaiela eta eramango zutela ideia beste tokietara. Hauek konkretu New Yorkekoak ziren, baina beste gunean Madrileko lagun batzukin ibilen nintzen eta hori eta oso ideia ona da. Arronago, iruindar askok hau eramatea eta ikustea, eta honek ematen duen mezua ere nire ustez arrogoteko modukoa da. Munduan zabaltzekoa ez da. Hori da, bai. Eta zure kasuan ere, zein da San Ferminetako momenturik kutxunena zuretzako? Ni San Ferminetako unerik kutxunena. Ziurrenik izango da 6 eguneko gosaria. Betidaniko kuadrillareko, betidaniko, hain dela urte pilo batetik ona, kuadrillarekin egin dut Eldezarreko kale berberean, kale berrian, mai batzukin kanpoan, eta ezakit, igual 12 izan arteko nervioak urduritasun hori ez. Pixka bereziki azken ordu laurden horretan nola jendeak espero du, nahi du. Gutxunena ziurrenik hori izango da, bai. Eta gelditzen diren egunetan zer egingo duzu? Ni, egia esango dut, ni oso parranda zalea naiz. Batzuk esate dute badirela San Ferminak egunez gozatzen dituztenak, ni egia esan egunez saiatzen naiz aldu dena egiten, baina gauez ere pilo bat gozatzen ditut eta, 3 egun ditugu, uste dut. Norendikan, horretik? Bai, nire azken 3 egun hauetan, gaur duan bazkaria bezalakoak eukiko ditut, bai 2 eta 14an, ondoren zezenak. Ez naiz zezen zalea, baina naiz Iruñako plaza zalea, orduan Manoa Peña batekin hilabeti, egunero.
atzo esango dizuet ez nintzela joan, ze elkarrizketa hau nuenez, pixat zaintzeko. Gira, ze ongi. Ahotsa ere zaintzeko ez da. Bai, ikusten duzuen moduan, nahi lor justu, bai. Baina, bai, nire plana izango da bat oso tipikoa. Bazkaria, peinarekin, zezenetara joan, eta gauen parranda gorputzak aguantatu arte. Eta gero, parlamentura bueltatzerakoan, zeintzuk izango dira parlamentuaren lehentasunak, ze gai? Bai, datorren astelehenean, 16an, bertan nik bilera bat daukat gainera, eta, bueno, justu data hauetan, primizian esango dizuet. Espainol, gobernuak 3 urte beteko ditu, ze gobernua abuztuaren ez barkatu, uztailaren 17-18 inguruan eratu zen. Orduan beraz, 3. urteko balorazio prentsaurrekoak egingo dituzte, eta horietan datu, politikoki interesgarrian diren datuak emango dituzte. Orduan, bai, uztailaren urrengo egun hauetan buru belarri biliko gara legegintzaldiko azken urtea izanik, legei begira, ekimenei begira, gizartearen behar izanei begira egin ditzazkegun eta denborak ahalbidetzen dituen tramite legislatiboak ikertzen eta datorren ikasturteari begira, ikasturte politikoa iraian hasiko dugu, agenda oso ongi antolatzen, zen jakin badakigu parlamentua martxo aldera disolbatuko dela, eta azken hilabete horiek aprobetxatu behar ditugu ekimen politikoak eta legeak ateratzen saiatzeko. Orduan, udau, agian aurrekoak baino lan gehiago emango digu, bai. Animo, lan guztiarekin, baina aurretik ere ongi pasa azkenengo gelditzen diren egun hauetan San Ferminetan. Eskerrik asko eta zuek ere oso ondo pasa. Eskerrik asko tarte hau eskaintzagatik Xaloa Telebistari ongi izan. Zuei ongi izan. Gero arte. Garbine, dugu oraingoan udaletxeko gazteri teknikaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi, bai, oso. San Ferminak ongi orduan. Ongi, primera, bai. Ze ongi, bai. Azteko eta behin hori jendeak kokatzeko zein da zure funtzioa? Bai, ni udaletxean nago, komunitate garapen alorran, eta horren barruan gazterian. Orduan, 3 gazte teknikari gara, eta saiatzen gara alik eta gazteen beharrei erantzuten. Eta adibidez, hori hemen daukagu gazte eremua antolatu duzue? Bai, hori da, San Ferminetan, iaz ja 4 egun programatu genuen 12-17 urtendako programazio berezia, eta aurten, iazko arrakasta edo ikusita, erabaki genuen luzatzea eta San Fermin guztietan antolatzea zen. Hain arte ikusten genuen pixka bat, 12-17 gazte horiek gelditzen ziren nolabait, udaletxeko programatik kanpo, ez? Azkenean daude aurrendako gauzak eta daude ere helduendako gauzak, baina askotan tartea adin hau aspertzen zen batan edo bestean, ez? Eta zerbait berezitua egitea merezi zuen, orduan, honetan sartu ginen. Egin genuen apirialdean edo inkesta pasa, eta jaso genituen jaia 400 inkesta, jakiteko ere zer nahi zuten, ez? Ze gauzak dituzten gustoko, ze aktibitateak nahi dituzten, ze jarduerak, eta orduan horren arabera hasi ginen gune honen programazioarekin. Esan daiteke azken finean klabe askotan izan daitekeela gaztei galdetzea zein den beren gustoko gauzak. Bai, hori da, ez? Azkenean beraiek gaitasuna dute, esateko zer duten gustoko eta zerrez, eta zenolako jardueran edo nola disfrutatu nahi duten jaietan, ez? Orduan, iruditu zaigun garrantzitsua zela, arrakastatsuago edo izateko, beraiei lehenik eta behin galdetzea. Bai, protagonistak bihurtzea. Bai, hori da, bai. Aldaketak egiten dituzu egitarauan beste urteekiko konparatuz, hau da, ikusi izan dituzue gabezi batzuk agian buelta eman diezuela eta zeintzuk izan dira horiek? Bai, hori da, iaz jartzen genituen agian atrazioaren bat, oso arrakasta edo pizka bat aurrendako ikusten zena edo, eta orduan aurten ez dugu hori jarri eta jarri dugu beste bat probatzeko. Orduan, saiatu gara ere egokitzen, iaz funtzionatu zuena berresten eta ez zuena funtzionatu kendu eta beraiek esan diguten, galdetu diegunez zer nahi duten, hori hartu eta orduan, pizka bat hobeto egokitu. Eta gero ez genuen nahi izatea eremu bat nun beraiek diren ikusleak, ez? Baizik eta beraiek ere parte hartzea eta
gozatze horretan beraien modu aktibo batean egotea. Orduan, bueno, nahiko jarduera oso ezberdinak jarri ditugu eta saiatu gara guztietan hori beraien hartu eman hori izatea, ez, gozatze horretan. Eta, bueno, hori izan da pixka bat 8:00-tik 10:00 arte edo izan dugun eremua. Eta gero 11:00-tik, bueno, suak bukatuta, egunero izan dira kontzertu ezberdinak. Eta zeintzuk izan dira gazteek eskatutako ekintza horiek? Pixka bat eskatzen zuten nahiko txuk kirolaren inguruan, eta, bueno, adibidez atzo egon zen kirolaren inguruko zenbait gauza, gero eskatzen zuten, iaz apurz festa gustatu zen, edo urarekin jokoak eta eskatzen zituzten, eta, bueno, horiek eta gero musika eremuan, egia da, zabala zen eskatzen zigutena, orduan saiatu gara, gustu guztiendako, bai euskaraz, gazteleraz eta beste hizkuntzetan, eta, bueno, eska edo reggae edo beste edo pop, beste motatako musika guztiak edo gehienak hor sartzen, ez izatea bakarrik estilo batekoak, baizik eta anistasun hori ere bermatzea. Orduak ere garrantzia du, esan edut. Ikusten dut, azkenan egitaragoa, arratsaldeko 8:00-tik aurrera dela. Hori zergatik? Bai, egia esan ikusten genuen gazteak azkenean ez dira arratsaldez ateratzen, oso arratsaldez. Azkenean ez dira, nahi genuen ezberdindu ez direla aurrak. Gazteak dira eta gazteak agian lehenago ateratzen dira, baina askotan gelditzen dira inguru horretan. Orduan, zen gero ja gelditzen dira zuetara eta gero, bueno, orduan iruditu zitzaigun, ordu hona zela, behintzat 8:00-tik hori suak arte edo programatzeko tarte hori. Bueno, arrakasta izan duela aipatu egin duzu, baina hori zen nolako iritziak jaso dituzue? Guk egiten duguna da, egunero, hor dauden pertsonek, hor bertaratzen diren gazteei inkesta bat pasatu, eta orduan inkesta horretan biltzen ari gara zer duten gustokoen, zer ez haien gustatu eta zer proposatzen dute ja datorren urtera begira, datorren jarduerei begira. Orduan, bueno, oraindik ez ditugu balorazioak, zen hori jasotzen ari gara eta San Ferminen ondoren begiratuko ditugu, baina adibidez aurreko egunean Holy Festa, eginen Holy Festarekin, eta egia esan oso irudi politak izan dira, eta gazte gehienek gero bai esan digutela, primeran pasatu zutela horretan. Eta balorazio bat eskatuko banizu, aurreko urtei aukionez, nola gustatuko litzazuke izatea aurtengo balorazioa edo San Ferminena alderatuz pixka bat? Gure zonaldekoa izatea positiboa, baina ere bertan jartzea zer zaien gustatu, berriz ere ez errepikatzeko, eta gero aportazioak eta ideia jasotzea, zen askotan, nik uste dut, hitza eman behar diegula eta galdetu behar diegula, zen bestela zaila da, teknikari batzuk zerbait egokitzea gazteen gustokoa dena beraiei galdetu gabe. Niri iruditzen zait, naizta jarritak egon, edo naizta telebista ikusi, edo naizta pixka bat irakurri edo ikusi zer gustoko duten, nik uste dut azkenean beraiei galdetzea dela zuzenena, orduan, bueno. Eta jardueretaz gain ere, informazio puntuak eta kontsumoari dagokionez eta horrelokoak ere horretaz arduratu egin zarete. Bai, hori da. Aurten iaz ere egin genuen, informazio gune fijoa jarri dugu, eta hori dago 11:00-tik 3:00 arte Rekoletas plazan, eta horretaz gain daude beste bi itinerante deitu diegunak, eta horiek hurbiltzen dira gazteei, pixka bat komentatzeko, kezka dituzten, eta hor, gu egiten dugu, atera dugu olako ze superpotereak dituzun jaiei edo kontsumoei nolabait arriskuak edo murrizteko, Zeren gure asmoa ez da esatea zer egin behar duten gazteek, baizik eta gazteek bere erabakiak hartzea, baina hartzea informazioa izan da, eta aurre egitea dauden arriskuei, zen kontsumoak arriskuak berez dituzte, baina ez da kontsumoak ekiditu edo ekiditu, bakoitzak erabaki behar du zer egiten duen, baina beti ere aurre ikusten ze arrisku izan daitezkeen eta neurri batzuk hartzen hobeto. Kontziente izatea. Hori da. Eta zure kasuan, teknikari bezala nola bizitzen ari dituzu San Ferminak eta gelditzen diren egun hauetarako planen bat alduzu? Egia esan, ni ateratzen naiz goizetik kaletik eta nik esaten diet ez dut planik. Gozatu eta kalean egon eta suertatzen dena aprobetxatu. Bai.
horrelak dira jaiak. Azkenean leku guztietan badago giroa eta zerbait egiteko. Hori da. Disfrutatu gelditzen diren egun hauetaz. Mila esker, berdin. Eskerrik asko gurera etortzeagatik eta tardotxoa eskitzeagatik. Bai, mila esker zuei. Gero arte. Hirugarren elkarrizketa honetan peinei dagokie, gaurkoan Aldapa peinako bi kide ditugu, bereziki, Ibai eta Eneko. Ez da direla lehendakaria eta lehendakari ordea, zer modu zaudete? Oso ongi. Ja, pizkar nekarruta ja, ez? Egunak pasatzen diren gainean, baina, bueno. Nola bizitzen ari dituzue San Ferminak? A tope. Bai, a tope, zen goizean bermuda jaten gara eta bermutera, bueno, bera ez. Ni pizkat berandu heltzen naiz, baina, gero hortik jaten dugu zerbait, bokata edo... Osa, saiatzen gara gauean berandu etxera ez joan. Eta goizean eratzen gara berriro eta bestela dena zen gara. Baina, beti dago egunen bat, ez, dagoela eskapada eta komplikatzen dena esuntua. Bai, esaten dena kemeli hau. Bai, hori da, esaten dena, bai. Noiztik zaudete Aldapa peinan? Ba, ni txikitatik, zen familia soziak ziren eta txikitatik niri eta nire nahiari sartu zituzten eta... Eta gaur egunera arte. Bai. Eta zure kasuan, Eneko? Ni sartu nintzen beranduago, amasi dutetik. Badokan kuadriako bat bere familia eta horkoa dela, eta esantzea, nire bizu sartu, sartu. Ja, pasa dira urte hauek eta sortik lehendakari izan dela. Eta hori, nola llegatu zarete juntara? Sartu ginen otxailean, aurtengo otxailean. Bazegoen zarragoak direna, ez eramaten zituztela urte pila bat, eta aurten ja esan zuten, hogei urte eta gero esan zuten, ja esan. Hombre, egia esan, asunta hasi zen broma bat bezala. Gutxi behar dute, asertu behar gara, bai ez, eta azkenean broma ezen hain broma eta... Hemen gaude. Hori da. Eta antolaketa aldetik, suposatzen dut agian urtean zehar, berritxoak zarete agian aurten junta, baina urtean zehar peinak ekitaldiak edo gauzak antolatuko dituela, baina San Ferminei dagokionez, ze denborarekin antolatzen hasiak zarete ja San Ferminak? Duela bilabete edo ez. Bai. Guk urtean zehar, astero, astelenero egoten gara elkarrekin. Eta hitz egiten dugu, ez dakit, edariei buruz, lokalari buruz, egun behar da, ez dakit, agian baude goterak edo ez dakit olako gauzak, eta orduan saiatu behar gara gauze guzti hori konpontzen. Zen peinak ez dira bakarrik San Ferminak, bakizu. Urtean zehar baditugu beste ekitaldi batzuk. Baina San Ferminekin jarraituz, zuek juntan egonda zuen lehendabiziko San Ferminak. Bai, hori da, bai. Ezberdinak izaten ari dira? Bai. Baina, gaukagu atzeko junta ere laguntzen. San Ferminetan berriak garenez, bere laguntza daukagu eta gero joango dira eta bakarrik utziko digute. Bai, azkenean, jende asko ere badago gure atzea. Laguntzen duena eta egiten du ezak zer, besteak bestea, eta duan elkarren artean azkenean ateratzen dugu guztia. Ez dizugu galdetu baina zenbat kide zarete? 300, ez? Peinan? Bai. 300 da 14 ditugula. Eta nori bitzen zarete antolatzeko ordutegi guztiak, nori tokatzen zaion zer? Badaude asko ere ez dira peinan ia ez egiten, agian kanpoan bizi dira eta peina ez dute zertarako erabiltzen. Baina, bueno. Claro, peinan badago denetari, badago jendea ordaintzen duela kuota eta joaz dela joaten ezer, eta gero badago beste jende bat, gomen dela egunero ez, baina astero bat. Orduan, horien laguntzaz bai ateratzen dela gauzak hobeto. Eta zer dauka zuen peinak 314 pertsona horren parte izatea nahi izateko? Ze berezitasun? Ez dakitzen, ez da oso zaharra, ez da. Bueno, oso zapi guaiak ez? Bai, hori, bueno. Zapiei dagokionez, zergatik egin izan dituzue hola zapiak 3 ikurro horiekin? Bueno, esan barra daukagu, zapi hauek atera ditugula bakarrik kuadriako kidentzako, ez da peinaren gauza bat, hau da gurea bakarrik. Ez kuadriaren
asuntoa, bai. Eta peñatik ere, peñen federazioarekin lan egiten duzue? Ez da, San Ferminetan ze ekitaldi egin duzue denon artean? Ba, adibidez, San Ferminak, San Ferminetan aurreko asteburuan egiten dugu, ez dakit, egon ginen peñakide guztiok bazkaltzen hor zezen plazan, eta egin horren Gran Prisa ditzen dena eta horako aktivitateak. Eta gero, San Ferminetan zehar, bai ez ditugula gauza asko egiten, baina esate baterako edozein txorradaren dako egon behar da komunikazioa guztion artean. Esate baterako ateratzen garenean txarangarekin, zen gara leku berdinetara joan. Bestela gor, ba, karo. Horako tonteriak izakin behar dira guztion artean. Kontuan izan behar dira. Orduan harremana ona da. Bai. Eta zein da zuentzako momenturik kutxunena San Ferminetan peñari dagokionez? Ba, ez dakit. Germanen monolitora jatun garenean, agia. Bai, hori da gian da politena, ez? Bai. Eta egunerokotasunean aldapa peñan, zein da? Adibidez, gosaria, zezena, txarangareko bazkariak... Gaur badakagu bazkiaren eguna, eta hor da, suposatzen da guztiok jaten garela bazkaltzera orain. Eta agian da momenturik politen. Eta peñan bazkaltzen duzue? Bai. Horena dira itxoiten. Espero dugu. Ez dizuegu denbora tarte asko kenduko ez da ere. Bai. Eskerrik asko gurera tortzeagatik gaurkoan. Zuei. Ongi pasa. Disfrutatu bazkidearen egunaz. Saietuko gara bai. Gero arte. Herri kirolak gure tradizioaren parte garrantzitsu bat dira eta horregatik San Ferminetan bere lekua daukate. Utzi diezaiogun Oier Aizkorberi, Nafarroako Herri Kirolen Elkarteko Federazioko barkatu ordezkariari guzti hau azaltzen. Arratsaldeon. Kaixo, Oier. Arratsaldean zuei bai. Bueno, lehenik eta behin, zein da zure funtzioa urtean zehar eta San Ferminetan ere? Beno, bani federazioko asamblea eta juntaren parte da naiz, eta bueno, beste lankideekin batera urteroko federazioak antolatzen dituen txapelketa ezberdinak antolatzea da nire helburuetako bat. Hemen San Ferminetan urtean zehar egiten den lanaren ikuste dut parte garrantzitsu bat ikusten dela, batez ere egunero plaza jendez betea dagoelako, eta txapelketa asko plaza honetan, San Ferminetako Foruen plazan jokatzen direlako. Beraz, egunero, Foruen plazan zaudete San Ferminetan, goizeko zer rutatik aurrera? Ba, egunero bai, 8tik 14, eguerdiko 12etik aurrera, puntual, hasten dira txapelketak, eta hortxe gaude, normalean ordu beteko, ordu terdiko jaialdiak izaten dira, eta hortxe jokatzen dira Nafarroako txapelketa asko. Eta herri kirolak asko dira, zeintzuk dira? Ba, egia da San Ferminetan saiatzen garela txapelketa asko sartzea aparte, erakustaldi ezberdinak sartzea ere, zeren kanpoko jende asko etortzen da eta esan duzun bezala herri kirol ezberdin asko daude, eta saiatzen gara beti modalidade ezakit guztiak, baina bai gehienak plazaratzen. Ia egunero aizkolariak edo harri jasotzaileak izaten ditugu ikusiena eta jendeak ere gehien demandatzen duena da, baina izan ditugu ingude altxatze, txingalari, arpanlari txapelketak ere, eta beraz saiatzen gara behintzat herri kirolari guztiei haien txokoa uztea San Fermin jaialdi hauetan. San Ferminetan harrera handia izaten ari duzue jendeari dagokionez, jende hurbiltzen da ikustea? Bai, badago jendean urte asko daramatzat ja plaza horretan, eta badago jendea egunero urtez urte agertzen dela han, eta gero batez ere asteburutan kanpoko jende asko hurbiltzen da, jendeari nik uste dut gustoko duela, badakielan gaudela eta jendea gustora hurbiltzen da. Eta kanpotarrek galdetzen dute? Interesa daukate? Bai, batez ere gauzak prestatzen ari zaretenean hurbiltzen dira zer ordutan da, zer egingo da, zer egin behar duzue, zer dira enbora hauek hemen plazardian, eta benetan ikuste dut interesatzen zaiela, askoi oso ezberdina edo oso deigarria sortatzen zaie, baina aldi berean ikuste dut ikusten dutenean, gero batzuk ere hurbiltzen dira, eskerrak ematea, behintzat gustatu zaiela esatera. Adin tartea baita ere, gaztetxoak ere badaude, gaztetxoekin lana egiten duzue, esplikatu duzu hortaz pixka bat. Bai, urtean zehar Nafarroako kirol jokoen barnean egiten dira eskolarteko txapelketak,
eta haiei ere hemen plaza honetan ematen diegu parte hartzeko aukera. Urtero egiten dugu, Nafarroako txapelketa izan dena normalean otsaila martxo partean izaten da, eta hementxe jokatzen dute final honen errebantxa. Eta hala suertatu zen atzo jokatu zuten gazteen txapelketa, eta benetan gero polita izaten da gazteen artean ere. Badago arrakasta gehiago duen kirolen bat? Bai, normalean ikusgarriena edo aurretik aipatu dudan bezala aizkolariak eta harri jasotzaileak dira. Nafarroako bikote, lehenengo mailako bikotekako aizkolari txapelketa igandean jartzen dugu normalean, jende gehien hurbiltzen den eguna da, eta egun berean bertan Inaxio Pereurena handia izan genuen harri altxatzen, eta jendeak ezakit gehien baloratzen duena da, baina behintzat estimatu da normalean hori eta bai. Eta egitaraua, Sanferminetako egitaraua antolatzeko, zenbat denbora eskaintzen diozu eta ze partearekin? Bueno, normalean guk Nafarroako udaletxearekin aurreko urteko urria azaroa partean hasten gara hizketan. Egunak nahiko argiak dira eta ordutegia ere nahiko zehaztua dugu. Baina guk martxotik aurrera ja txapelketen data zehatza jartzen ditugu. Guk txapelketak aurrera atera ahal izateko kirolarien laguntza ere ezinbestekoa dugu. Beraz, batzutan lesioengatik edo izan dugu txapelketaren bat egin gabe utzi behar izan duguna, beste txapelketa berriak atera ditugu. Eta beraz, hori, martxotik orain uztai aldera izaten da Sanferminetara zentratuago gauden hilabeteak. Lehen egin dudan galderara bueltatuz, galdetu dut arrakastatsuena den kirolari buruz, eta ba dago oraindik indartu behar den baten bat, ezakit? Bueno, ez dakit indartu beharra, jendeak igual gutxiago baloratzen duena edo, agian lokots biltzaileak edo iruditzen zaielako errezagoa delako hori egitea, ez? Eta, zaila ere ez da, baina guztiak badu bere teknika, bere prestakuntza. Orduan, guk ere kirolari horiek plaza honetan plazaratu nahi ditugun, haien lana ere balorean jartzeko. Zein da agian prestakuntza gehiena eskaintzen duena? Bakoitzak badu berean, nik uste dut guztiek ez naiz ausartzen bat esatera. Aizkolariek teknikoki egur asko gartzatu behar dute, agian sokatiralari bat fisikoki prestakuntza hobea izan behar du, harri jasotzaile batek indarra gehiago landu behar du, bakoitzak badu bere teknika, bere aurreko lana, bere lan fisikoa, beraz ez naiz ausartzen bat bestearen aurretik jartzera. Eta federaziotik ikusten duzue gizarteak baloratzen duela herri kirolak edo ikusten duela duten garrantzia, azkenean tradizioa mantentze edo tradiziotik sortutako kirolak direlako? Nik uste dut baietz, jendeak baloratzen duela eta jendea plazara hurbiltzen delean ikusten duela atzetik ze lan dagoen. Baina egia da ere egun oso puntualetan izanen dela. Orain Sanferminetan iaia egunero agertzen da egunkarietan, agertzen da telebista ezberdinetan, baina guk federazio moduan pixka faltan botatzen duguna da urtean zehar jarraipen bat egitea, ez? Azkenean kirolariak urte osoan daude txapelketa edo lan ezberdinetan, prestakuntza ezberdinetan, eta bakarrik egun batean hemen plazan agertzea, pixka pena ematen digu guk federazio moduan. Beraz, etorkizune bati begira, epe luze edo labur batean ere nola gustatuko litzaizuke urtean zehar baloratu izatea herri kirolak? Ez dakit, hemen gaude, azkenean telebistan, irratietan, egunkarietan, pixkat bisibilitate gehiago izatean ikuste dut garrantzitsua dela kirola berarentzat eta baita kirolarien motivazioarentzat, ez? Azkenean kirolariak berak gustoko duelako eta bai, bere lanagatik egiten du, baina aldi berean ikuste dut mundu guztiari gustatzen zaiola besteen errekonozimendua. Zu pertsonalki nola sartu zinen federazioan edo noiz hasi zinen mundu honetan? Nik herri kirolaren munduan urte asko daramatzat ja, eta federazioan duela 6 urte izan zen, federazioko hauteskunde batzuk egin ziren, eta lagun bat talde bat elkartu ginen gauzak ezberdin egiteko aukerak zeudela pentsatzen genuenak, eta sartu ginen hauteskundeak
guk proposatutako presidenteak irabazi zituen, Xabier Urrutiak, eta hortxe gaude bere ondoan lanean, eta azkenean lan talde bat sortu genuen, eta hortxe jarraitzen dugu lanean. Gauza desberdinak aipatu dituzu, oraingoan, zerri dagokionez? Bai, bueno, azkenean aurretik urte asko zeramatzen jendea zen, eta guk batez ere kirolarien lana jarri nahi izan genuen balorean, ez? Azkenean guk uste dugu federazio bat kirolariek egiten dutela, zeren kirolariek gabe ez du inungo logikarik federazio bat izateak. Eta bueno, guk saiatu ginen gure lanean beti kirolaria zentroan jartzea. Eta horren inguruan, gainontzeko federazioa, gainontzeko mundu guztia kirolarien inguruan lan egitea. Horrela, bai. Hurbilduko gara, Bai. egun hauetako batean ikuste herri kirola gainoa. Hori bai, noski Antxe izango gara, beraz, gauzeko 12 aurrera, oraindik 2 egun gelditzen dira aurretik, eta anima zaitezte. Eta momentuz, gaurko zukatuko dugu Oierrekin dugun elkarrizketa, eskerrik asko tartea eskaintzeagatik, Oier. Eskerrik asko zuei. Bai, ikusiko gara.